bezala. Hau, honek komplikazio gehiago ditu. Joseba, zunen, ikuste zeanen. Bat, bi, hiru. Hasi da, Joseba. Be, Joseba, animo. Apa. Aia Euskarria. Joseba, animo. Be, Joseba, animo. Tximba. Demesela. Hor. Ekarri bera una gaina. Haren gaina. Ikusten zuten bezala, harria bastante okerra da. Animo. Jasotzeko ere zailtasuna ditu. Venga, Joseba, animo. Venga, ahora. Siga gora. Epa. Ahora. Va. Alekoa. Creo que no. Igual porque le echa El duio Joseba berriz. Beste aldetik esan behar da, harri honekin, 1958 urtainen atia jasozula. Eta gero, 1982an, lau partaitatik bakarrak jasozun. Da hoire hemengoak. Galekua. Bi. Hoi, Jose Ramon Artea jasozun. 10 minutun lau jasoaldi eman zizkan. Animo, Joseba. Bi jasoaldekin, oantxe bigarren minutua beteta. Animo, Joseba. Hirugarren egeldu dio. Karri harriña, gora. Ga, Joseba, animo. Beiki gora. Hori de, gatzen nion. Oida, eutxi. Hiru. Oso ondo, Joseba, oso ondo. Bate ibili gabe oteko oso ondo. Esan biharra do, Joseba ere ez duela honeko egunean, bezuan hemin pixka baukela. Alare, asko etxendo honen etortzia. Harri dondo. Hori, bitu harriña. Animo, Joseba. Bitu harriña. Jonatzen, Laugarren nahi helduta. Joseba, tan amatia hori. Beiki gora. Jonatzen. Hori de. Oida, oso ondo. Lau. Oantxe, 3 minutu terdi. Lau jasoaldi. Venga, Joseba, animo. Ez de gauntzan gau ertuko ez du bat. Venga. Harri. Bosgarren egin duta. Bea, Joseba. Harria jarri ondo.
Animo, Joseba. Oantxe, azkeneko minutu erdi. Azkeneko jasoaldia, emateunez. Bea, Joseba. Bea, publiko, bulla pixka. Bea, Joseba. Ia! Oso ondo! Oantxe beteia 5 minutu. Txalo beroa. Hau aurten Etxeuriko txapeldun gehatua. Zuk esatezunen, Iban? Venga. Bai. Nezunen? Bat, bi, hiru! Altxadote hori eta harria. Karri zaitu gaina, Karri zaitu. Ikusten duzenez hemen arre jasotzaile bakoitza bere forma ditu jasotzeko. Azpitik adeia. Kontuz goien, Vale. Kontuz goien. Kontuz goien. Bat! Oso ondo, Iban. Oso ondo. Goien kontuz, Bai, kontuz. Nola zaitu. Bota izi egin, bota. Ahí va. Oye, ostras, el nivel es que bota. Hemen txe biharren nahi helduta. Karen gainen, asko behar han. Edu belaunen gainen, zaitu hor. Hori. Arreia, azpitik. Venga, Iban, animo. Vale, bota arreia gora, kontuz goien. Bi! Oso ondo, Iban. Hankan gainen karri nekatu gabe. Oantxe minutu terdi, tanian hasi dala. Venga, Hankan gainen, Oso. hirugarren nahi helduta. Hankan gainen. Kari, ari dana, eman lana ari. Zaitu nekari belaunen da. Akorti baixio. Hor. Oso ondo, Iban. Eman. Zapa lana batia. Hiru! Ikusten da ze esfortzu egiten duten, Aite! Animo, Iban. Venga, Harri. Harri, hankan gaina, Hankan gaina, harria. Makurtu, Laugarren nahi helduta. izen talia. Hor. Horrekarri dana batea. Lastimak, txalo beroa. Txalo beroa. 3 minutu bete jo. 3 jasoaldi dijoa. Zapateko atea horre. Venga. Animo, Iban. Harri, eixoa. Etzak eixo harria. Oantxe 3 minutu terdi. 6.
bai. Animo, Iban. Bai, gehiago. Ikusten bezala oso irristakorra da. Gehiago, Iban. Hiru jaso alde dijoak, eta oantxe azkeneko minutun. Venga, Venga, Iban, animo! Oso ondo! Oikoan bai! Eman beste bat! Oso ondo! Lau jaso alde, justu! Baina, lau! Oantxe, lau minutu terdi pasiak. Bega, Iban, beste saiakera bat, animo! Hogei segundu. Venga, Torri! Venga! Heldu! Venga, hoxe! Venga! Venga, Iban, animo! Bea publiko, azkeneko bero aldean. Oso ondo! Danon artean, erotzea, eman! Animo, Iban! Eta 5 minutu pasiazian, txalo bero bat, Iban entzat. Ibanek lau jaso alde jaso du. Ostolatzak lehen urtean baino, gutxio, baino, lan polite. Diga la bide. Ez, bueno, lehen aztian esan zien, nahi nun ardia ikusi, ezautzen nun lehen urtetik da, nintzen etorri, eta bakizu, hasi nahi zenian, aspik, urte horretik bestean nola ibili nun, nola heldu nion, da aurreneko 2 hiru jasolditan relojua galde indi pixkat, gero harrapau dut eta gustua, 6 jasoldikin gustua. Hemen zuekin, Joseba Ostolatza, txalo bat! Eta, Iban, zen moz ikusi zure burua aurreneko urte honetan? Gaizki ez, lo siguiente. Oso ondo orduan? Iarri ondo. Hola, animo, eutxi horri. Datorren urteako ikustezu zure burua berriz? Prepatu beharko dugu, a ver, no maietik bilatzen egon zeholakua. Organizazion, hartu nota. Txalo bero bat, Iban! Bueno, ikuste zuen bezala, ez da gauza erresa, harri baldarra jasotzia.